Berrogeita seigarren ariketan, esaten digute, Anderrek 3 okela serra fijituko dituela, eta serra bakoitzak 5 minutu egon behar duela sartaginean, alde bakoitzetik. Baina sartaginean 2 baino ez dira sartzen. Zeran egin behar dau, 3 serrak ahalik eta denborarik gutxienean frijitzeko. Nahi eta erderaz egon nik esaltuko zuet, ez? Imagina filete bilak dala bata A eta bestea B. Vale? 5 minutu bakoitza 5 minutuan egongo dala ipinita sartagilean. Vale. 5 minuturik pasa ondoren, biak dauz erdi eginda eta ataratzen dugu bat. Erdi eginda egon dana horreli buelta emon eta kanpoan eukiduguna egin barik barruan sartu. Holan, 5 minutu barru egongo dira. A, atara dugu ez, kanpoan erdi eginda dago. B, hasieran egon dana ontsia osorik eginda dago, eta C erdi eginda dago. Beraz, A ataratzen dugu B eginda dagoena, A sartzen dugu berriro, eta C-rekin batera biak buelta emonda, beste 5 minutu pasa ondoren, eginda egongo dira 3. Beraz, 15 minututan alditut egin 3.